Kaixo familiak, lortu dituzue ja, badituzue zuen 3 pilotak, gehiago badituzue, pertsona bat baina gehiago batera egin dituzuelako malabarak, denbora hartu, egin, eta gero jarraitu bezute bideoekin. Ongi da. Behin, pilota ditugula, ez hasiko 3 pilotekin malabarak egiten. Bai, etxe bat ez dugu teiatutik ikasten, orduan malabarak ez ditugu hasiko 3rekin, kasu honetan, bideo honetan ikusik egun punturik zaien, bai dela. Pilotatekin, trukoak egin ditzazkegu, bai, ez bota eta hartzarena. Edo, hankazpitikan ez dut ikusiko, baina hankazpitikan bota eta hartzena. Baina hori ez da, horrengo helburua. Horrengo helburua da, pilota botatzen ikaste. Bai, ze pilota bat botatzen dugu, edo zen modura, baina hori ez da, malabarak egitea. Malabarak egiteko, ezagik teknika bat agon, teknika zehatz bat. Bakoitzak bere teknika dauka edo bere botatzeko modua. Baina bai ikasi beharko egun, noraino bota behar dugun, ez oso gore, ez oso behian, ze lekura bota behar dugun, bai? Orduan, ni eskubiak hasten dut, zein horrez, begien alturan gutxi gora era, ez dut pixa gora goa, begien alturatik pixa gora goa, horrea botatzen, eta zuzenean. Bai, guzti dute, zuzenean. Zer datzen, nik nola botatzen dut, nik. Bezatzuk agian ezagit horra egite dute, nik. Egiten dutena. Hemen baldin gauta pilota, uzten eta erortzen, bera botatzera eguan juten da erortzen, eta gora behatzekin. Hau egiten, begira. Ikusten dut oso, hau, bale? Eta botatzen eguan, txek, eta gero, txek. Bale? Jarriko ez zerunez berdin egiten, kamara geldoan, ea beti guzti zen izan, Ira, bale, hori zaguntzak egon. Eta horrekin, eratuko behar, begien alturan, edo pixa gorago botatzen. Hori. Bi eskuekin, bai? 10 egitean eskubiarekin ezkerrarekin, beste eskura pasa, eta berdin, bai? Ikusten dute ezkerrarekin, enez entrebe eskubiarekin bezala. Zatik, eskubianez, eta bero. Orduan, hori daukagula, bai, hori. Saiatu, emar dugu urrengo urratxa. Orduan, doazoite prestu urrengo urratxako, kenditu bidea. Ez dela jarraitu gara. Hartzen dugu, pilota eta mugimendu izan da, hau, zirkula. Bai, suangin emar dugu, bai, justo nire esku ez dut ikusten, puntidetan jarriko nizan dugu ziro, hau. Zeratik? No esan du, hau botatzen dut, malabarak egitean, hau bota dut, eta esku hau goian dut. Goian hartuko pilota, eta beraino jetxe dut, eta dut, abian, egemarren zute horrela. Hartu, bai, zenik eskuako lehuk ditut malabarak egitean. Jungo zaitez horreaz, jungo zaitu horreaz, jungo pam, baina zene, beti denbora hola dut. Eta azkar, alda dugu, bai, altura horretan eta ikusten zuten oso ondo, bai, altura honetan gehien ez. Hau niri ja oso goian egingo ditzak, altura honetan. Nazinatu nire burutikan, 15 zentimetro gorago niretzako ja gehien dira. Bai, nire jagoet, altura honetan mantendu, bai, nire gandikan 5 zentimetro gehien ez. Botatzen dut oso gora ja, erritmoa galtzen dugu, bai, gerora, eta ezi, bai, orduan, hori kunbarra egin. Nola landu ezakego, nik botatzen dut, eta txalak egiten. Zergatik, gero malabarak egiterakoan, esku hau ez dugu eukiko itxeroten. Ikogu beste gozatzuk egiten. Orduan, pentsatzeko gero arte egin behar dugula, sartuko dizkiogu beste mugimendu egiten. Pum! Bitxalo. Batekin, hasiera inagarri du. Gero birekin. 3. 4. Abertzen altxaro lortzen dituzuen, oso gora bota gabe. Gora du. Ez dugu bota behar txinara ino, ez dela ikusten ez adidean, ez. Altura horretan. 3. 4. Ui, nera jetxe egin ditzelako. Eazma lortzen dituzuen. Eta hori daukagula, pasako gera, 2 pilota erabiltzera. Guazen. 2 pilotatu behar ditugu.
Eta bi pilotekin, bi mugimendu mota ezberdin lortu ditzazkegu. Bat, ezagunena. Bai, mundu guztiak ezagutzen dugu, ego gehien. Mundu guztiak ezagutzen du, malabarak existira diren horrela. Eta normala da, ni hola zintzen, nik hau nekin egiten eta geri dura pasatzen zen. Baina hau, eta ezagutzen dugu, eta pasa, eta bota. Bai, eta nik ja, hau egiten dialit, eta daukat oso mekanizatua, eta eskubiakin botatzen detenan gora, daukat oso mekanizatua eta oso azkar egin bezala. Horrelako zerbait oso azkar egin bezala. Bai, aldiz beste eskuarekin, jarri gozatzen zait, hain azkar egitea. Eta pentsatu egin barret, eta harik ohitura falta. Hori, gomendatzen dizuet probatzea. Errexea, da bota eta pasa eskura. Begira, botatzen dut eta eskura pasa. Bota eta eskura. Bota eta eskura. Bale, hau mundu guztiak lortzen du. Bai, zuk lortuko ezu. Saiatu lortuko ezu. Bai, eta rian egun bat ez dut lortzen, egun gehiago. Baina hau, lehenengo urrats oso polita izan daiteke, malabarak egiten ikasteko. Zein da beste mugimendua bi pilotekin egin dezakegula. Zailtasun handi bat dakar, zegatik esku bakar bat erabili dezakegula. Ditugula, esku bakarrarekin biek eman barizken guela. Ikusi. Zaila. Bai. Nik hau lortu nun ikastea, hirurekin egin baino beran dago. Zer nik hirurekin egin nahi nun, ikasen nun nahi egiten, eta gero lortu nun ja esku batekin lortzen. Ezkerrarekin egin gozatzen zait. Eta egin hain bat egatzen. Ikusten zute, altuten dut egin zait. Eta ez hain hon ezkerrarekin, eta mugimendu hain. Bai, lortzen dut baina den ezin dut. Bueno, eskuiak egin ditzen duko nena, baina, lortzen dut egitea. Bueno, hau lortzeko zer egin behar dugu. Goratzen zazte azaldutako mugimendua. Bai, behazpuntekin egin behar duguna. Horrela uragula hemen goian ez, behian egin behar bakarrik nik ezin dutela. Hori egin zui aurkitzeko, hemen uragula gora txu! Eta erortzen ari danean, jarriko naiz, bota txu! Eta erortzen ari danean, plash! Bai justo, aldaketa hontan, aldaketa hontan bota, zer honez, kamera, motelean jartzen, ondo ikusteko mugimendua. Zein den, hau, justo pam, eta besta botako. Horretikan, hemen ikusteko, bai justo atorrenean, xip, eta bota. Bale, hori praktikatzeko, zer egingo errex, beti bat eutxi, eta beste hartu zer horra. Bota aurrera pasa, ikusten zutez, kolorea, horia eta arroxa. Horia bota dugu, arroxa aurrera pasa dugu, bai? Berrez, arroxa gora botatzen dugu, horia aurrera pasa, eta utzi, esku aurrean erortzen bestea. Bale? Hori, pixkanaka, bai? Lortzen dagunean hau egitea, pam. Bai, lortzen dagunean bat egitea, zaitu barria. Bai, bota, eta hau egin barrean, tartu barrean, pigu eguna. Bota, eta botatzen zaitu. Ez malabareak eta ia jarraia egin. Botatzen zaitu, eta, karo, zer da zeirena. Nik normalean horretago, eta junitatzen. Ez zaitu barrean, horretik mugimendu hau, bai, nik egiten duetan, pam. Bale, zaitu horrela, botatzen. Eta zaitu behazpuntekin bestela botatzen dugu, esku aurrakin, ajungoa erortzen, nesko gurrela, eta txokatu zuen. Horregatik nik botatzen torren. Beste batzuk nola egiten dute mugimendua. Bai, egiten dute alboz. Nik botatzen alboz alde bateak, eta aldeatuko litzateke horako zerbait. Zetera oso datatzen dira alboz egitea. Soantzeko da, baina, alboz egiten dute. Bai, pixat ez hori nina. Nik, hola baita egiten dut. Botako dugu, xun.
Eta erortzen, bota, bai? Mugimendu. Behin, hau daukagula, bai? Hau da, lehenen urratxa. Hartu dut. Bigarren urratxa. Bota dut. Hirugarren urratxa. Bi aldiz bota eta hartu dut. Ja, praktika. Eta denbora guztien momentu batien lortu arte. Ez nekatu beti zuen esku ona eta praktikatu bestarekin. Bai, batekin eta denean, eta honatzen. Eta horrela izango benetan ikasiko zutenean biekin egiten.